Bueno, eskerrik asko, gehien ezagutzen duzue. Euskera bestela ez gara izan bizikloko saio hau. Bigarrena, urtengo edizioan. Jakoba Errekondo izan genuen aurrekoan, eta urtengo uzorkoan, martxoen amaikan, garriko uzorikotxearekin. Hasi baino lehen, ikusten duzuen bezala korrika badator, garen bateko kantak alzatu zen, korrika badator. Arekako lagunek materiala ekarri dute, orduan hitzaldiaren bukaeran, aprobetxatu, zer gero askotan falta motatzen dugu, eta Parien. Beste alde baterik beste behar bat, bukaeran, ala nahi bat dut badezu, aukera izango duzue, Larraina euskera elkarteko bazkide egiteko. Gaune, eta hotxe, egongo gara, izenak eta hartzen, eta datuak. Eta bueno, gorkoa, irrintzia eta komunitatearen garapen artistikoa. Igual, izenburuak despistatu egingo baitu, ez gaude igual oso guntutan, horrelako itzaldi ziklo batean, horrelako izenburutara, eta are gutxillo irrintzia eguruzko saio bat, ez dakitze irudikauten dakazuen, irrintzia gainean, baina, bueno, gaur uste da asko ikasiko dugula. Asko esaten da ez, euskera bizi berritze prozesuan, ez da hizkuntza kontua bakarrik, ez da hizkuntza garatzia, baita ere hizkuntza hitz egiten kolektibua garatzia edo komunitatea garatzia, eta zuzen ere, gaurkoa hortaz da. Komunitatea garatu horretan, zehazki, garapena, pixkat dimensio artistikoan ere bai. Adioz, garriko Ekotxearen hitzaldia, imaginatu dezakegu askoz ere tekiko bagoa, ez? Portzentajeak eta zenbat iztun, eta zenbat erabiltzen da, eta zenbat jarrera, eta gaur beste ikuspegi bat ekartzea erabaki genuen, osagarria, aurkeztuko eskizuet, gure protagonistak, Nerea Iglesias, Lili, elkartearen sortzailea da, Aiaraldeko ekintzen faktoria izena duen gune bat dago Laudion, igual ezagutuko dezue. Aiaraldea prentzat dago, aspaldi jamak dizue, baina beste arrazoi batzu batik ere ezagutzen dugu. Aiaraldea oso proiektu potentia, proiektu komunitarioa, eta han, Nerea Iglesias urtietan izan zen, kultura ardura, kultura programazioa, ez programazioa bakar, hitz egingo du hortaz, antzerki eta musika komposizioen sorkuntzan ibilbide handia egin daka. Arte komunitarioan espezialista da, bere psikologian graduatuta gero, hainbat master eta arte komunitarioa deitzen den horretan espezialista. Hitzaldi formatua baino, egokiago ikusi denun solasaldi, galdera erantzun, artea, kultura, komunitatearen garapena, herrian bertan badakagu, eragile eta ikertzaile ezin horiak ari hauetaz, baixi izesma, orkestenak sobran. Baina egia da horretuta gabe klarinetik eskuan ikusten hemen, gaur beste formatu batean. Zapere Aude Sinfonia eta izena duen elkarte baten sortzailea da, baixi izesma. Elkarteak badu, helburu handien artean, nire ustez, gaurko hitzaldiarekin konexioa egiten duen helburu bat, eta da, musika esperientzia generalean, eta zehazki musika klasikoaren esperientzia, areto handietatik, edo hiri handietatik atera ez, han bakarrik ez baizik, bestelako komunitate batzuetan ere, musika klasikoaren esperientzia hori zabaldu eta bizitzeko proiektua da, Zapere Aude Sinfonia eta. Niretzat oso garbi, komunitatearen garapen artistikorako proiektu bat, bestiak beste. Izuek, musikari profesionalak, klarinete jolia eta irakasleak, Zumaiako Txoritxiki musika eskolan eta Errenteriako musika eskolan eta konservatorioa. Orduan, hitza Marixiri emango dio, hemen dauzkazuet bi kultur eragile oso importante eta ikertzaileak ere bai, gai hau. Eskerrik asko bioi, harrika da ni baietz errateagatik, eta zure agaitza. 哎，我的。
Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko. Tarrika da honei abil, nola mate joan, forma. Ibonek esan txianian, etzaino gauza esan nuen oi ama. Baina, bueno, ingo deuzioze. Orduan, kontua da, zuzenian sartzeko, nire iglesiasek indu alako elkarte bat sortu, irrintzian bueltan, eta orduan, ingo dut deskubritu, irrintziatikan nola kulturmundua eta nola komunidadia eta artia ez hiriburutan, herri txikitan ere nola eskuratzia dakauen. Orduan, testu inguruan pixka jartzeko, ez? Aiaraldia da hor mugan, Araban baina isa Bizkaiakin mugan. Eta hor batian, 2008 batian, halako industrialde zonan, tipo komentua sortu, baina komentua beste modernidade batekin. Ez? Eta orduan nerea zu horren zinean kultur eragile bezala. Bota. Bueno, arratsaldeon, mi esker etortzagatik, ze guai, jende zoragarria gaude hemen, elkarrekin, maravillosoa. Bai, kokatzeko pixkat proiektua, proiektu hau, irrintzi proiektu hau jaiotzen da Aiaraldea ekintzearen faktoriaren teilatupean. Aiaraldea ekintze faktoria bada proiektu bat 2021 batean ateak zabaldu zituenak, baina bere horretan Euskararen arnasgunea jasotzen duen proiektu bat da, baina bere jatorria dago 2010ean. 2010ean sortu zuten lagun kuadrilla bat, komunikabide bat nahi zutelako bailaran Euskara bizi berritu ez. Eta hasieran komunikabidea zen proiektua eta urtetan egon ziren horretan. Eta hor gertatu zen azan lagun kuadrilla horretan, pentsatu zuten norberak bere interesetik ekarpen egin behar dio proiektu honi. Orduan, bide horretan, komunikabidearen bide horretan, agertu zen jende bat beste jakintza edo interes batzuekin. Izan hezkuntza, izan elikadura burujabetza, izan kultura. Orduan hasieran komunikabidearen zen proiektu hori bilakatu zen geroz eta integralagoa. Eta momentu batean, proiektu horretan bolondrez asko zeuden. Batez ere komunikabidean argazkiak ateratzeko, kultura idazkiak idazteko, ekonomia idazkiak egiteko, banatzeko sortzen ari zen egunkaria, proiektuaren zabalkunderako, gauza askotarako ez. Eta orduan, nola volumena hartzen ari zuen proiektua eta integrala zen eta potentzia bat zegoela intuitzen zen, lagun kuadrilla hau elkartu ziren eta gogoetatze estrategiko bat egin zuten. Gogoetatze estrategiko horretan esan zuten. Nola baitere sortzen ari garen proiektu hauek guztia jasotzeko behar dugu espazio bat. Eta hortik jaiotzen da faktoria amestearen ideia. Eta horretaz gain erabaki zuten, momentu horretan elkarta ziren eta kooperatiba bat egingo zela eta juridikoki zela interesgarriagoa edo sostengatuko zuela hobeto proiektua. Orduan, nola baitere hori da Aiaraldea ekintzen faktorian eta Aiaraldearen prozesua. 2010ean hasi, komunikabidetik, proiektu integrala bilakatu hezkuntza, kultura, elikadura burujabetza, komunikazio agentzia integrala, ekonomia sozial eraldatzailea, feminismoa, hezkuntza, hildo ezberdinak daude. Eta orduan, gogoeta estrategiko horretan da, bizitza eraldatzeko eta euskaraz espazio bat sortu. Eta eragingo diona gure bizitzako esparru eta behar guztietara. Orduan hori zen asmoa, eta nolabait ere aldarrikatu el buen vivir, baina euskaraz hori egin aldela eta euskaratik egin behar dela. Orduan hori da pixkat proiektuaren ardatza, proiektu honek jokatzen da fizikoki Laudion, baina Aiaraldea hartzen du proiektuaren, sortu zenean proiektua, helburua zen euskara bizi berritu Aiaraldean, eta Aiaraldea bera konfiguratu, ze Aiaraldea bere garaian, baziren Arabako 5 udalerri eta gaur egun dira 9. Izan ere, gertu dauzkagu Bizkaiko Arakaldo, Arrankudiaga, Zoio, Orduña eta Orozko, eta betidanik izan gara pixkat sandwich bat, denok hor Bizkaia Araba, abernukatzen garen, orduan Aiaraldea konstruktua sortu zen, gure sozializazioa aintzat hartuta. Orozkokoak Laudera doaz Barrandan, Laudekoak Orozkora goaz, elkarrekin gaudeten gabean, orduan hor sortu zen Aiaraldea kontzeptua nolabait. Eta gaur egun Eusko Jaurlaritzan eta toki askotan, Aiaraldea ulertzen da 9 udalerriak
eta ez soilik Arabakoak. Arabakoak direla Laudio Amurrio, Aiara, Okondo Tartzeniega, ekarrieti atzita esazteko. Adieraztekoa da hori, gaur egun Eraldekintzen faktorian, 7 lanildoaz gain, badagoela komunitate sendo bat, 520 bazkidetza daude, unitate familiarrak dira, orduen ez dira 520 pertsona, baizik eta unitate familiar, orduen pertsonak izan daitezke edo askoz gehiago. Eta hau da, apurtxo bat esango nukena zer dan Aiaraldea Ekintzen Faktoria proiektua. Eta proiektu horietan sortzen da Iaialai, ez? Iaiai. Oso ohikoa da, gure izena, ez dakit hautatu genuen. Aiaiai. Iaiai. Piskat beti zera zaila. Ni orduan kulturan lanean aritu izanaz bertan, eta pixkat kultura nolako programa behar zuen, eta nolabait ere, hor sortu zen sorkuntzaren adar ezberdinak elikatzeko beharra, eta hori esan nahi du, sorkuntza zerotik bukatu arte bideratuko zuen proiektu bat izango zela, orduan bertan sormen egonaldiak, sormen bekak bideratzen ditugu, baita ere eskolak, komunitateak, nolabait ere kultura gertu eta irisgarri izateko, komunikabidea oso gertu izan da komunikazio proiektua bebai, orduan kultura lantzen da oso modu integral eta zeharkakoan, eta testu inguru horretan, ni momentu horretan nintzen, 2022an nintzen kulturlan taldeko kidea. Horri funtzionamenduan komunitatea bada proiektuaren parte eta erabaki gunez berdinetan dago proiektuaren edukia ere bai josten. Orduan kulturlan talde bat dago, bertan kidea nintzen eta ikusi nuen institutu parek atera zuela deialdi bat Flanders Basque Country, Euskal Herria eta Flandriako herrialdea elkartruke bat egoteko deialdi bat, eta nik esan nien orduan kulturan taldea nik uste gure proiektua oso interesgarri izango dela, eta nik oso proiektu europeoa bezala ikusten dut gurea, oso modernoa, oso garaikidea, eta iruditzen zait hori interesgarria dela izena ematea lankidetza honetan, ez? Eta orduan izena eman gendun eta hartu ziguten. Eta batez ere hartu ziguten han interesgarria iruditzen zitzailako proiektua, ez hemen. Zegero, epaimaia dituzien eta zazian, argituta hau, batez ere hangoak hautatu zaituzte, ez hainbeste hemengoak, ez? Eta orduan, joan ginen, bizita horretara, eta han ezagutu nuen, eragile ezberdinak, danak superinteresgarriak, eta ni momentu askotan, ni bilatzen nuen proiektu komunitario bat eraldatzailea hizkuntza, bainoan hizkuntza flamenkoa ez dauka zer ikusirik guk hemen hizkuntzaren ikuspegia dugunarekin. Orduan, bilatzen dituen gauza asko barne biltzen zuen proiektu bat, eta nizaten nuen, una fabrika de creación, jose interesgarria, baina bilatzen nuen bihotz komunitario hori zeukan proiekturen bat, edo hizkuntzarekiko sentsibilitatea zeukan proiekturen bat, ez? Edo soziala zan proiekturen bat, baina hori, errotik, ez? Edo arte komunitarioa, edo. Eta azkenean, Juju Group taldea ezagutu nuen, eta Juju Group taldea da, 30 emakumez osatutako gutxi gora bera talde bat, emakume hauek dira toki askotakoak, indiakoak, australiakoak, arabiarrak, marrokosekoak, toki askotakoak. Eta orduen Juju Group sortu zen, emakume bat artista dana, performerra okurritu zitzaiolako nahizuela sakondu Zajarezen, Jujun, dela arabierako hori soinua egiten dutenak. Ziurazki asko kentzen duzu zuen herrietan eta hemen inguruan. Eta orduan horren inguruan nahizuela esperientzia artistiko bat sortu eta komunitarioa eta horrela ez. Orduen gerturatu nintzen eta pentsatu nuen, Euskal Herrian irrintzia dugu eta nahiko nuke ikaskuntza esperientzia bat sortu zuen eta gure artean. Eta orduan urte batean egon ginen bideodeietan jakingabe proiektu atarako zan, eta azkenean deialdi baten bitartez eta diru agertu zen, eta hola, ikaskuntza esperientzia hori planteatu gendun egitea Aiaraldean. Ondo. Arabiako irrintzia eta Euskal Herriko irrintzia. Hola mutxian esan da. Bakazu bideon bateo, ikusteko. Bai, asko liatzen naiz hasik ezuek, Joan, azten hasi. Nahi duna galdera hain, zuzenian. Txia mezela. Eta kafeikan da ez dakau, baina, en fin.
Claro, nek sortzen duna da, gero igual, soinu bandetan da, pelikuletan da, bez? Adibidez, erakartzia, kontratatzia. Kasua da, ez? Kontratatu zaituzte. Bai, proiektu honek eramaten ari gaitu toki pila batera. Hori oso interesgarri izaten ari da, batzutan ez dakigu zer iritsiko zaigun, baina beti gauza politasko iristen ari dira. Eta bai, aurrek urtean, lehenengo sinema esperientzia izan zen Bulls in the Water, dela Irlandar egile bat, sinema egile bat, nahi zuela bere musika bandan kultura gaeliko eta euskal kulturaren arteko lanketa bat egitea, eta orduan gurekin jarri ziren harremanetan irrintzia badelako euskal kulturaren adierazgarrietako bat, eta orduan banda sonora horretan parte hartu genuen, laburmetrai bat da, eta ja justo Derrin duela gutxi estrenatu zen hango festival batean, eta azkenengoa izan zen Mursegorekin eta Arankailejarekin gaua filman irrintzien partearen grabazio, irrintziak filma ikusi baldin baduzu esanak daude, parte koral batzuk horren grabazioan bebai aritu izan gendun. Bai, eta azkenean holako gauzak sortzen dira, taldean garatzen ari garen arte sonoro edo soinu esperimentazio ikuspegitik, azkenean ez degulako bakarrik, irrintziak egiten ditugu eta funtzean hori da gure mamia, baina hortikan bidai sonoro asko egiten ditugu toki ezberdinetara, eta horrek erakarpen bat sortzen ari du beste disiplina artistikoetan. Eta zenba jende zabete, lanien? Taldean gaude 11 pertsona, klaro, 11 pertsona taldea sortu zenean, klaro, nigo nintzen, urte bat, pertsona batekin hitz egiten, proiektu aterako da, irrintzilaria dauzkat, baina ez neuzkan irrintzilaria proiekturako. Klaro, nola jenderia hasiko nintzen esaten esperientzia batera apuntatzeko, ez baldin bazegoen oraindik oinarri nahikoa sendoa, ez? Orduan ja zegoenean dirua, beraiek zeukatenen hegaldia hartuta, esan nuen, daukat, hilabete bat irrintzi talde bat montatzeko, baina banituen ideia batzuk, nortzuk izan alziren irrintzilari horiek. Ze, egon nintzen bizkat obsesionatu eta orduen jai, eta joaten nintzen apuntatzen zen, nahi nuen talde izatea, iaraldekoa. Nahi nuen euskaldun ezberdinak egotea, hau da, batzuk taldekoak erabat bizi dira euskeraz, beste batzuk beraien lanetan, beste batzuk euskaldun berriak, beste batzuk belarri prest dira, beste batzuk, igual beraien egunerotasunean, bere familiakin ez dut euskaraz egiten, baina egin behar dutenean pospozik egiten dute. Baita ere, taldean, generoa, ander da bakarra gizonen bezala horretu dezakeguna, baina hori, mistoa izatea neurri batean. Generazio ezberdinak egotea, eta gero herrik ezberdinak, ez? Gurene adibidez lehenengoa Orozkokoa da, Joli eta Matzalen dira Luiandokoak, Ander Orozkoarra bebai, Nineu Laudiokoa, Raquel Aretarra, Maribel Laudiokoa, Paki da Artzinigakoa, Gemma Laudiokoa eta Karmele da Amurrekoa. Eta orduan, bizkat baiarakoak izatekoa, toki ezberdinetatik bakoitzak etorriak, jakintza diferentek, identitatean oso anitza, batzuk punkiagoa, beste batzuk pijagoak, osea, bizkat popurri bat sortzea, ikaskuntza esperientzia interesgarri bat sortzeko denon artean, ez? Eta orduan, hor bizkat teika, jendeari, nahi dut pertsona hau, ez dakiz orduan, oso prozesu politi izan zen. Ni momentu baten sentitzen nintzen en plan arraro bezala, porque ditzen nuen ez dakit nor, barkatu dago pertsona bat zure herrian dela, ez dakit nola, egiten du ez dakit zer, eta dantzaria da, eta batzutan irrintziak botatzen ditu, eta daukaile rubioa, eta hori, zuk identifikatu alduzun orden, eta beste bateri deitu. Zure herrian dago pertsona hau, eta daldua, eta hola. Eta horrela, pertsona, 11 pertsonak aurkitu arte. Hasieran hasi ginen 17, eta hortik esperientzian erabaki zuten parte hartzea 11. 11 oso motibatuak, klaro, hasieran elkartu ginen eta ikusi duzuen bideo moduko bat, baina Bruselasekoa. Orduan jende batek esan zuen, madre mia, zer da, orduan jende bat erori izan, aurkezpen horretan, eta geratu ziren 11 tinko prozesu horretan parte hartzeko. Eta horrein genuen esperientzia bat lehenengo 3 egun, gero astebete, gero Bruselasera joan ginen, han bukatzera esperientzia. Eta orduan barnetegi bat izan zen, 8 pertsona, 11 pertsona, bidaian joan ginen 8, ze batzuk ezin izan zuten etorri, eta imaginatu 8 pertsona, logela berdinean, ez ginen ezagutzen, orduan, atera zen oso gaizki, baina zorionez eta jendearen bolundatea onarekin, oso ondo atera zen, eta, karo, subidoi bat irrintzia eraman nahu Bruselasera, ez?
jendearen ez taldeak hori esaten zuen, eta hor sortu zen guazen hau, oso gustura gaude elkarrekin, oso polita sortzen ari, sortu dena bapatean, guazen jarraitzera. Baina ez da talde itxia, jozinik ardezake parte. A ber, bada talde itxia, zekaro gu egiten dugu daukagu performance bat, 20 minutukoa, orduan lan artistikoa dago montauta, orduan gu mugitzen dugu, eta orduan zentzuretan itxia da, baina gero urtean zehar tailer ireki batzuk egiten ditugu eta horiek bai edonok parte hartu dezake. Eta juntatzeko maiztasuna edo? Bale, elkartzen gara. Zera, proiektoka, edo hilabetian behin, amabostetik behin, astero? Bale, hilabeteko bigarren ostiralean elkartzen gara beti. Eta beti gainera egin behar dugu erabaki, beti egin behar dugu arte pizkat, beti egin behar dugu parre pizkat, beti egin behar dugu bakoitza nola goden pizkat kontatu, eta beti egin behar dugu pizkat janbe bai, ez dakit esan duan. Importantea. Hori pizkat dira gure bilera, artea, jan, erabaki, zelan zaude kontatu, erabakiak hartu, ze normalean proiektuak iristen direnez, erabakiak hartu behar dira, eta orduen normalean hilabetean behin, baina gero proiektuak suertatzen direnez, gehiago. Bai. Proiektuaren arabera, sortzen dugu ibilbidetxo bat, egin behar ditugu 3 gauza hauek, edo egin behar ditugu 2 gauza hauek. Eta orduan hor sortzen dira ibilbideak proiektuak egiteko. Tradizioa dakan zeo zerrei, egunerokotasuna eman, gaur egunea ekarri, eta torkizunean, auskalo, zeizan laiken, irrintzia. Bai, azkenean proiektua sortu zenean hor faktorian, hasieran zan Jose interesgarria Bruselas da hiri bat. Eta Aiaraldea da herriak eta landa eremua. Eta zen Jose interesgarria bi errealitate hauek elkartzea. Gero beraien taldea oso kulturartekoa da. Eta gu askotan kulturanistasun batean bizi gara, ez da oso reala kulturartekoa garen gure artean, kulturen artean. Eta hor segon beste aldagai superinteresgarri bat. Gero beraiek, laborategiak egiten ditugunan bereekin 3 edo 4 hezkuntzetan egiten ditugu. Euskarasetik ingelesera, ingelesetik frantsesera, frantsesetik arabiara, eta hori guztia gertatzen da zuzenean denok gaudenean bertan. Orduan esan nuen, Jose interesgarri ikastea bebai tempo hauek, nola itzultzen da, zer gertatzen da hori, beste sonoridade batzuk entzutea. Eta gero batez ere izan zen, hori sortzea esperientzia bat non irrintzilariak artista bezala bere burua ulertzeko aukera izatea, eta sorkuntza esperientzia bat, non benetan beraiek parte hartzeko esperientzia bat izan, non eskubidea dugun ondaren material hau dela irrintzia zaintzeko eta baita eraldatzeko edo forma berri batzuk bilatzeko, eta hau jakintza popular edo jendeak ekartzen duen guztia balio duela zerbait sortzeko. Bai, hor jakintza iturri superdiferentea dauden taldean, eta orduen dana, jakintza popular hori guztia eramaten da gero sorkuntzara, ez? Karo, eta guzti hori geodokumentauta geldatuko, edo? Dokumentauta geldatuko da zeiten danak. Ibilbide hori dana, nun baiten azaldu berko. Bai, gaur hemen adibidez. Efimerua, ez? Bai, gaur adibidez hemen. Edo zan nahi duzu idatzi edo... Idatzi, o bideo, o dana dalakoa. Ez? Biharko gunean norbaitek nahi bali madu ikertu o nondik antira, zehose badakala. Bai, hori o sortu dan bezala desagertuitea. Espero guezetz. Hori interesgarria litzatekela, baina horretarako behar duzko audiovisual bat, edo sortu behar duzu idatzi bat, ni dana dokumentatzen dut, baina gero... Eta harremanetan jartzen denarekin, ongietorri, ez? Baina gero ze bidean zer izango duen, ni pentsatzen dut, tiroi asko izaten ari du, taldea dago sendo, dago indartzu, elkarrekin egititu gauza asko, tarteka bagoaz bidaian elkarrekin, eta horrek asko laguntzen digu. Denon artean, bakoitza dauka bere erantzukizuna taldean, bakoitzak dauka egiteko batzuk. Lanak banatuta da, bez? Bestela beti bateko biek zehatu bihar. Inbiar. Mundo. Kuriorsua, zerrintzia. Galdetu laike, dana gorri xilikan. Ke presión. Eta, guain, mai gainen jarriko dut. Hau izan laike, ziosea mateurra bezala, ez? Bakoitza bere jatorri desberdina dazkanak, baino hartzain moduan profesional batek egon berko luke, edo ez?
Osea, proiektu aurrera eramateko. Ez. Iritzi bat datzet, ez alde, ez kontran, botaitet. Ez, osea, hartzaila izan daiteke edonor, egia da, artetik datorrena edo musikaria dena edo musika esperimentala, soinua gustatzen zaienarentzako da deleite bat, osea, asko gustatzen zaio, baina berez hartzailea edonor da. Eta gero hori interesgarria da, talde amateurra profesionala, da, niretzat da, como gara performance, konpainia komunitario bat. Baina, osea, 3 urte hauetan lan asko egin dugu artearen sostenigarritasunaren arira, artearen duintasunaren arira, artista zer dan izatea, ez? Eta horretan lan asko egiten ari gara, eta orduen sortzen oinarri batzuk gu ondo egoteko arte egiten nola egin behar dan. Orduan, nolabait ere beraiek bakoitzak artista bilakatzeko bide bat egiten ari dute beraien modura. Eta hori oso interesgarria da, ez? Bai, beste bide bat, dirik ez? O erakutzi, geho, norbeak erabaki. Bide hortarik anjun, ez junt. Eta gaur egun, zagota garren mendian, 2006an, irrintzia noa dijoa. Sormenetik aparte, noa dijoala ikustezu. Osea, azken finean uste dela, beti ondan, beste gauza asko bezala, beti ondian gauza batzuk, tradizio bat, baina eguneratzia. Eta eguneratze hortatik aparte, noako bidia, hartu. En plan filosofiko, ja jarrita. Bai, aber ez dakit, nik uste dut, osea, dantza talde asko eta arla existitzen diren bezala, nik pentsatzen dut irrintziak hartzen ari duela indar bat, ba hori, etorkizunan agian non irrintzi taldeak gehiago agertu aldiren, eta igual ez bokazio artistikarekin, igual bokazio ikerlari batekin, antropologikoa, edo agian badibidez Gema irakaslea da eta ostiralero eskolan egiten du ospatzeko ostirala dela egiten dute kalejira eta umeekin irrintzia botatzen dute gelan eta ez, igual eskolan izango du bere tokia. Eskuntza, eskenean, edukazio pixka da. Igual demagun oso gaizki baldin bagaude momentu batean bagian bilakatuko da gure emozioak bideratzeko erreminta bat, badela, bere oinarrian, irrintzia bada posa adierazteko erreminta, bada dolu baten aurrean, ez funeral batean irrintzia bada modu bat askatzeko tristezi bat, baina igual ohikoagoa bilakatzen da, zoa sumaitik eta batean zure ondon batik eta ez, eta hor askatzen bere behar guztiko historio hori. Orduan agian egiten da tangibleagoa, egunerokoagoa, bapateagokoagoa, osea ez, kontestu gehiagotan tokia izatea. Hori da guk ere bai ikertzen ari garen gauzetako bat, bero horretan ba hori irrintzia, funeraletan irrintzia, jaita estu ingurutan. Dauka como zeto estu ingurutan gertatzen danez. Baina gu adibidez egite ditugu lanketetan da irrintzia kokatu testu inguruz berdinetan, ez? Guaiz industrial zonalde batekoa gara, orduan zer gertatzen da irrintzia kokatzen baldin baduzu fabrika baten barruen. Zer nolako soinua daude. Edo zer gertatzen da, irrintzia kokatzen duzuna mendipunta batean, zer nolako soinua daude, edo baserritu inguru batean. Edo garbitzaileen artean, latzarien artean beste gare batean. Orduen hortik, badijoa ateratzen material bat, eta bagoaz, irrintziari beste buelta bat ematen, edo irrintzia lotzen soinuan beste material batzuekin. Orduen, igual etorkizunean irrintzi sentsazioa dago toki askot. Eta leheno, aipatu duzuna, diru laguntzen eta hori, beste bide batetik gane joa bain. Karo, gabe jarrita dana kuantifikatu inberdala, dana datuak hemen berdia, eta kulturak noaino arte eman ditzazke datu horiek. Ez? Zaskotan dana tangible esan berdu, ez? Hainbeste jende torri da, hainbeste kostatu da, hainbeste zea. Eta zo iruditzen askotan igual kulturak ere badakala momentu badola ezin dala eserre kontatu. Horre hongoa, baina aberastasun hori ezin da kontau. Ezin da zenbatu. Eta horreietako balorik ematen. Eta balori eman berko litzaiek. Nik uste dut hor dagoela, politika publikoak askotan bideratzen dutela dana como kuantifikaziora eta sortzen dituzte estandar batzuk de gauzak nola funtzionatu behar duten eta asko dana zenbatzera jotzen dute eta asko batzutan ere bai como kultura de masas ere bai batzutan gehiegi babestera eta igual beste gauza batzuk txikiagoak ez babestera. Naiz eta gero egia da oro har badaudela kulturkudeatzaile eta
politika, kulturan ere bai egiten nahi duten jende asko bai oso ondo da bilena, beti dago dana ekilibrian, dana ez da supertragikoa da eta super ez, baina egia da batzutan daudela joera korretarako eta hori nola baitere kuantifikatu behar dela bai beste, esperientziaren beste alderdi kualitatibo batzuk ez. Eta arduen esperientzia kuantifikatu behar da, alde batetik, ez dakit, nik errekin hitz egiten, berarekin gaur ezagutu dudala, oso pertsona majoa ere bai hemen inguruko artista bat, eta zesaten nahi nion, berari? Galdu naiz. Gertatzen zaito batzuta. Kuantifikatzeko bat, hori. Baina, igual du, ala ere, beste bat botatzen detena. Gero igual gogoratuko naiz eta partekatuko dizuet, bale? Beste bat botatzen dena, baita ere hola, kultura kuantifikatzeko, eta beti torri berduz... Ez, esaten nion, bai. Hasi nintzenean proiektuarekin, jende bat, bai esaten ziala baina, nire baina, irrintzia hori igual ez da oso exitosoa izango, baina zezabiz planteatzen, irrintzia sorkuntza tresna izatea, baina hori ez da oso frikiak, eta zuzaude urte batean, elkartzen pertsona batekin, beste hizkuntza bat hitz egiten duena, nik nire euskal inglesarekin aurrera egiten ez dakit nola, esaten, ulertzen ari naiz ez dakit zer, baina dagoela hor gauza bat, zu bilatzen diozula egiten ari dozunari potentzia bat, eta zu mantentzen zara hor, sostengatzen zara hor, eta gero, igual garai horretan hori esaten zaten asko gaur egun da, como rekonozimendu bat hartzen ari du irrintzia, batean da, zentralitate hartzen ari duen gauza bat, batean da, igual jende batek egin izan du intimitatean, eta haren batean da, nire aurrekoan animatu nintzen, ez dakiz zer egitera, orduen batean jendea hartzen ari du, eta azkenean esperientzia komunitario horren bitartez, ahos-ahoko hori egiten du, sortzen dio balio bat, eta gero bide horretan ibilbideak, ez? Azkenean egiten ari ditugun esperientzia guztik, hori kolaborazioak zineman edo mainguruak eta konferentziak, ahotsa eta zirrintzia osuna da ahotzerako, eta dago foniatra bat esaten dauena, gero ez dituzula arazoak izango kordan irrintziak egiten baldin badituzu, orduan berarekin egon ginen beste konferentzia baten, edo tailerrak emoten, edo bidaiatzen eta sortzen esperientziak, porque Bruselasera hori birritan joan egin gara, eta hori ingelesarekin, orduan hor sortzen zoaz eduki bat, geratzen dela bai nolabait ere hor, en la nube, eta orduan azkenean hor sortzen dijoa balio bat, gero kuantifikazioa biakatzen da, porque gero azkenean dauden beste esperientzia, esaten duzula, orduan nola bai, baina egia da kultura publikoek sustatu behar dutela bai txikiak diren gauzak, eta ere bai batzutan amets batera iristeko behar dela pozoa, eta behar da denbora, eta behar da zaintza, eta behar da sostengua, komunitatea ez dara aldatzen edo sortzen, hola, ez behar da bida iluze bat egin. Ja, igual. Eta hori sostengatzeko erremintak jarri barko lituzkete. Aldauen barko zen igual. Kultur politikak ez, baizik eta politika kulturantzako. Ez? Eta beste era batetikan, beste ikuspuntu batetikan, pentsatu, igual. Izan daiteke, bai. Eta igual txokorrutze zen. Beste bat. Askotan, ez? Zeozeiteko kanpotikan etorri bertzaigu, eta balio eman behar dieu, bertatik handere, badakaula zeozeitia kanpoa juteko, ez? Errintziakin, Flandriara, adibidez. Txan. Errepikatu. Askotan igual, zeozeiten nahi eta kanpotik handator, ikaragarria da, oan iteue, eta askotan ez gehala konturatzen, guk bertan nazkauen gauzakin, ez irrintzian tradizioa esela, trikitisa izan leike, beste gauzasko izan leizke, eta ez dieula balio bat ematen, ez die horrei forma bat ematen, horire kanpoa bialtzeko, bere baitan ez gutxi gehiagik, balio badaka eta horrei balore bat eman. Ez ladidioz danikan, ez dakizar danikan, gutxi ez du. Baizik eta balio bat ematia, baina pentsauta barrotikan. Eta barrotikan bertatik handazkauen itia, gauzak. Bai, nik da, proiektu pentsatu nuenean, nik kulturkudeatzela nintzen faktorian momentu hortan, eta arduen hor kulturaren ekosisteman pentsatu nuen. Lehenengo, aiaraldeakoekin, gero aiaraldeakoak Euskal Herrikoekin, eta gero aiaraldekoak nazioartekoekin ez. Eta arduen hor, ekosistema horretan non, lurralde ezberdinak dauden momentu batean nazioarte hori oso interesgarri ikusi nuen,
eta ja jakin nuenean, karo, ni irrintzilaria naiz aspalditik, eta ikusi nuenean nazioartean bazegoela esperientzia bat, eta gainera, kulturartekoa, komunitarioa, zitula ezaugarri oso interesgarriak gu ere bai aberazteko gure egunerokoa, oraindik gauza batzutatik urrun dagoela, zanuen oso interesgarria ez, elkartrueke hori sortzea, eta gero oso interesgarria sortu zen hori, azkenean, bokazioa esan izan talde bat sortzea, bokazioa esan ikaskuntza esperientzia partekatu bat sortzea, ondo pasatzea, pertsona ohiko bat artista sentitzea edo artean murgiltzea, eta gero hortik sortu zen zera, ez? Eta gero nik uste dut, beti, barrutik elikatzen dugu, kanpora goaz, barrutik, kanpora, baina egia dago oso argi daukagu garena, eta non egon behar garen, edo non ez garen egon behar, ze tempo komunitarioak ditugun lan egiteko bebai, ez da en plan, ekoizpen kulturala egin ez, taldean gara, amaika gara, elkar ulertu behar dugu esperientzia, zinema lan egin baldin badugu, zinema gilarekin egon, eta zinema gilak azaldu, eta ze toki izango duen, ditugula gure lan egiteko metodologiak eta moduak, eta horrek dauka tempo bat, eta ez dago superbideratuta askotan, como azkenengo maitzara produktura, ez dugu gustuko, irista toki batera, eta ala jarri kendu, hori, ez zulako esperientzia digi, normalean ez, zegu nahi dugu, elkar kontatu aldiogun esperientzia bat izan, ez? Zun osara, egun osara, ez? Baldin bazara zinemagia, jarri gure zirkuluan, gure parte izan, eta guazen zure ezagutza gureak elkartzera eta elkarrekin zerbait sortzera, baina hori horizontalitate horretatik eta beste toki horietatik. Eta hori oso ere bai interesgarri izaten ari da, lan egiterakoan. Azken finean, esperimento bat, eta euskal honu bukatzen da. Eta gainera polita, porque askotan, adiez ni artista bezala, igual noa toki batera eta noa como venga, gauza bat joan eta egin. Baina, ja te digo, kasu honetan, diferentea da. Osa, da komunitatea da, jendeak ulertu behar duela zertara dijoala, badabe bai hori, ulertu zure jakintzak eta nireak balio dutela, eta orduan da, mai gainean jarri, eta orduan sortu nola baitere, gure bizitzeko kondairei eta gauzei, beste esan bat sortzeko eta sentsibilitate artistiko batetik egiteko espazio bat sortzea, eta hori eramaten da egiten dugun proiektu guztietara ez. Jarri, pixka jan, komenta, museke eta... Importantia, jatia. Beti gotea infusio... Mai baten inguruan, beti gauzak egitea. Ondo, Ez dakit hortik nolan galderaren bat, kuriosidaderen bat... zerbait edo ze sentsazio, zerbait partekatzatu nahi dezuten, ulertzen ari dan, edo... Nik aldeituko nizuke igual, harremanik badezuen hori sortu da aiaran behar. Ia beste tokin batean sortu da horrelakorik, edo irrintzaren inguruan zerbait gehiago bada hori inun eta kontaktu dira dezuen. Horre, konto bat luzekin zara pelikularen. Hora irrintziarekin, proiektua zi aurretik, adibidez bat zegoen Itziaro Karizek artista badauka irrintzi performanza, adibidez, gero Ekain Martinez de Lizardu dauka erraiak luzea, eta adibidez Ekainekin birritan egin dugu lanaren proiektzioa eta gero irrintziak, gero aurten bebai Garazi beri hartua, Garbine beri hartuak bebai Azpeitin adibidez bere herriko kale batean jaiak antolatzen zituen, eta nahi zuen kultura arteko irrintzito paketa bat antolatu, eta bai gurekin jarri zan harremanetan, pizka gonbidatzera gu joatera bertara, azkenean esan ginen joan, baina oso harreman polita sortu genuen hor bebai. Gero adibidez aurten bebai alardean egon ginean, ze alardean aurten eta horre bai zaretze polit bat eman zan, porque zauten Euskal Herriko irrintzilari asko. Orduan bai nola baitere sortzen ari da mugimendu hori edo jende asko idazten gaitu proposamenak eginez, edo adibidez duela gutxi, zera Itziar Ugartek idatzi du Primier Estarberen biografia, eta hor bertan bai parte hartu gendun pizkatori hausnartzen irrintziaren etorkizunean, edo Primik gaur egun irrintziari maten ari diogun balioa aintzat hartuta zer pentsatuko luke Primi batek, ez? Gainera Maurizia oso ezaguna da, Maurizia Diturriaga, eta horren pizkat Primiren figura bebai berreskuratu, ez? Basalako horren sortzailea, orduen horre bai
hori badago, gero hori lehen aipatutako foniatra bebai, zientziatik bebai irrintziaren ertzioak oso bereziak dira, sonoritatea, orduan hor bebai badago, orduan nik uste sortzen ari dela jakintza toki ezberdinetatik sare moduko bat, eta elkartea izaten ari dela bebai gauza asko iristeko aitzakia, eta aitzakia bebai jendeari gonbidatzeko bere herrietan esperientziak egiteko, edo gauzak egiteko, ez? Orduen, badua purka-purka, bai, irrintzi komunitate bezala bat sortzen, ez? Zu irrintzile bezala, nire bai, no, que guai. Osea, identitatearen parte bat eta balio polit bat daukana, ez? Eta berezi egiten zaituena, ze irrintzi bat botatzen duenak badaki zer dan sentitzen dana irrintzia botatzerakoan. Nik hori galdetu behar izun, nabertzean zutzako irrintzia beste garrasi modakin konparatuta. Zer bereizgarri ikuste jozun irrintzile. Hain garrasi karismatikoa oso emengua eta rekonozitzetan garrasia. Claro, gure irrintzia desberdintzen da, berez jakingo duzue, delako hartzen duzu arnaz bat, hasten zara, egiten duzu prozesu bat, eta prozesu horretan zoaz gora, gero eta gorago, gero eta gorago, eta bapatean txampainaren botila zabaldu da. Bukaera da bat dago, kadentzia bat dago. Orduen gure estruktura da hori, eta gero irrintzi bakoitzak, igual munduan da 50 baino gehiago, gu ikertzen ari garari bebai, dauka beste estruktura bat. Eta gero erabilerak, hori gurean batez ere jaia, hori jakinda bebai funebrea daukala, osea, adiez Rakele gure nagusiak eskatu dizkiote 3 funeraletan irrintziak egiteko, eta beste herrialdetan antzeko funtzionamendua dute, osea, jaietan, eta gero herrialdearen arabera diez Burkina Fasoko Laudioko kide bate kontatzen zidan, ez dakit nola zan, baina zan, 50 urtetik azpitik hiltzen baldin bazinen, irrintzi mota bat, 50 urtetik gora beste irrintzi bat, bakoitza, baten esaten, bizi behar zinen gehi orduan irrintzi mota bat, edo zenbat bizi izan zaren, ze guai, ja orain irrintzi bat botako dugu, ez? Eta orduen, hori, nolait ere hori, herrialde bakoitzeko irrintziak badaukala bere estruktura, bere sonoridadea, bere ahotza eta mingaina kokatzen modua, ez? Gurean, eta egia da gero oso partikularra dela, porque irrintzi bakoitza mundu bat da, ez? Eta horbe bai taldean eta jendeari nebeti esaten diot, bilatu behar duzu zure irrintzia egiteko modua. Ez duzu aguantatu behar ni bezala, edo ez duzu arnastu behar ni bezala, bakoitza dauka bere arnasteko gaitasuna, badauka bere timbrea, badauka bere airea botatzeko modua, jende batek aire asko botatzen du itzeiterakoan, beste batek gehiago gordetzen du, orduan bakoitzak bilatu behar du bere modua, igual zurea txikia da, igual zurea basua da, igual zurea altua da, eta hori bai oso polita da ulertzea, ze jendeak batzutan ez, eta irrintzi txapelketaren tradizioa dago bai, orduan jendeak nahi du irrintzia egin, pertsona bakoitzak bilatu behar du bere irrintzi egiteko modua, erosotasuna, tokia, orduen hori bai interesgarria da ez. Baina bai polita da bakoitza entzutea eta bakoitza ze ezaugarritze duen eta ikustea. Venga, botako dugu bat. Nik ez. Zu bai, nik ez. Gutxi espero, zuk irrintzi batekin bukatzia. Nes? Bukatzen ari garaia. Bueno. Eta gero norbaitek nahi baldin badau erantzun dezala, Noski. Txispun, Izan da zuei esker energia osuna transmititu diazu eta nengoen oso pozik orduen izan da ondo atara dan gauza bat. Eskerrik asko. Garrasi mota batek irrintziak sortzen hau iteula.
beste lurralde bateko irrintzia, o beste bateko garrasiak hau sortzu nahi iruditzen zaizu. Zer bai iruditzen zait badakala zerbait, rituala o energetikoa da, eramate gaituna, bai irrintzia botatzeunak eta gero jasotzeunak toki batea beste garrasikin ez zaitena pasa, o beste kulturako bulia mota honekin. Egia da, eske, hori da, gure indar berezik bat dauka, baina ni pentsatzen dut beste kulturetan bai daukala indar asko. Beraientzat, beraien testuingurutik, beraien ulertzetik, beraien sentipenetik, beraien testuinguruetatik. Egia da, justo gurea daukala, haibez, nik ez dakit orain zenbat egongo nintzen, baina badaukala gauza bat dela lusatu ezakezula pila bat, orduan, klaro, lusatzen baldin baduzu, egiten baldin baduzu motza, igual ez dizu, baina, klaro, egiten baldin baduzu luzea, eta ez, como dauka puntu bat, joan zaitezke edertzen eta sartzen, eta berbak barruan jarri, eta irrintzi mota pila bat egin zeinke, hori bebai ikertzen ari garen gauzetako bat da, ez? Como irrintziak lantzen ditugu, baina gero dago parte bat gure performantzan direla irrintzi diferenteak, eta batek berbak sartzen dizkio, beste batek bajo egiten du, eta egiten ditugu irrintzi moderno moduko batzuk edo, ez? Baina, bai, egia da gurean sortzen duela liberazio kolektibo bat, edo lako gauza bat sentitzen, como... Osa, ni neubia, ez nago, como... Orduen, eta zirazkizuek bebai, orduan dauka zerbait sendagarria terapeutikoa, eta uste dut bebai gure performantzak guk batzutan iristen gara super ondo, gero bakoitzakagu gure bizitza, gure zaintza, gure gauzak, eta orduan batzutan ondo iristen zara, eta beste batzutan ezain ondo, eta bukatzen dugunean gure lana, ikusten dituzu jendeen aurpegiak, eta gure taldean bebai, eta esaten duzu, ze ondo gauden, ze ondo egin digun, bidai sonoro honek, eta lanketa honek, eta irrintzia da oso tripetatik. Igual batzutan zaude kantatzen, eta igual kantatu dezakezu razionalagoa, baina irrintzia, egia dago kontestu esperimental batera eramaten dugula, orduan gogo gabe batzutan irrintziak bota izan ditugu bai ez. Baina zaudenean zuzeneko bat egiten, eta horrela, da komo dana tripetatik datorren soinuak lantzen ditugula. Tripetatik eta irrintziaren kokatze espezifiko horretatik lantzen dugu. Orduan hor, ateratzen diren soinu guztiak, inkluso arraroenak, fetalenak eta estrainoenak ongietorriak dira. Orduan, karo, da bidai sonoro bat, eta hor sortzen da, alde batetik ikusten duzu komunitate bat, jende, zure parekoa izan daiteken pertsona bat, eta jende normala egiten performance hau, eta orduan da bidai bat, ditut tentsioak, tristurak, distentzioak, eta zoaz ikusten badago adarra bebai, dela gure tradizioan beste aldagai batzuk, eta gero, hemen daude dantzariak, daude pandero joleak, trikitilariak, folkaren pak osoa, eta orduan bidaiatzen dugunean bebai beti kalejirak eta gauzak ez, eta orduan hori bukatzen denean performanza badago sentzimendu bat zerbait garbitu dugula, edo zerbait sendatu dela, edo aurkitu garela, eta hitzik gabe, hitzen beharrik gabe, hori oso polita da. Porque batzutan igual ez dizu gogo hori kontatzeko ezer, baina soinuak eta irrintziak edo kantu batek eraman aldizu zure burua sendatzera, besterekin komunikatzera, besterekin izatera. De hecho, askotan, taldean ni beti, daukagu parte bat dela tertulia bat, azten gara, eta ze mouzu alaba, ze mouz prozesua, ez dakiz, eta jarrizten momentua de, orain ja, kontzentratzera, eta horazten gara beroketan, eta hori dana da, bidai sonoroa, eta sakondu, eta kantatu, eta egin, eta datorren ari ongi etorri eman, eta elkarrekin izan, eta hor sortzen da, hori zerbait oso berezia, hitzik gabekoa, baina ukitzen duena gorputza eta bihotza. Eta hori supergarrantzitsua da, eta hor rotzen dit euskarakin, dala, supergarrantzitsua dela gorputzetik bizipenak pasatzea, ez? Batzutan gauza batzuk oso burukoak dira, eta arteak daukana da gorputzetik pasatzen dizuna. Orduan, gorputzetik pasatzen denean bizipena da beste gauza bat. Osea, buruan, esan aldi oso zure buruari, ta, pepito grioa bezala. Baina gorputzera eta sentimendura eta emoziora eta ez baldin bazara kapazara mateko, edo ez baldin baduzu, esaten duzun hori gorputzetik pasatzen, ez du hainbesteko posorik, edo ez du hainbesteko biderik. Eta aldiz bihotzetik bai, eta euskara bebain nire ustez, ez hortik jo behar du. Ze batzutak igual, urruna gara, ez euskara da horrela, eta ez dakiz zer, de hecho, proiektuan bebai hori belarri pres badaukagu, eta deitu zidanean parte hartzeko, zanion, zu etorri, ez baldin bazauder oso basoaz. Baina ni pentsatuko dut, aber nola egin dezakegun denon artean zu eroso egoteko, ez.
Eta orduan bera egiten du erderaz, beste denok egiten du euskaraz. Edo bapatean batek igual asko emozionatzen da, eta ez dago zoituta euskaraz egitera, eta zatu, barkatu erderaz egingo, eta nik, bai, lasai, bota, eta jes egiten dugu, ez da pekatua, bapatean zure emozioa ekartzea erdaraz, zure familia delako Galiziakoa, bai zera, ez eskori guztia taldearen parte izan behar da, ez. Orduan, hor sortzen da, nire ustez, euskarakin ikasi behar degula, bueno, sortu behar ditugula erremintak, euskara bizitzeko, eta arteak hor asko dauka emateko. Ze askotan ez, integrazioan edo inklusioan edo horrela ematen du askotan dala como jendeak euskaraz egin behar duela eta batzutan itzali behar duena den guztia, ez? Edo ez dakigula oso ondo nola egiten den bestearena mantentzeko eta gurea izateko bebai, eta hor nola egiten da hori, ez? Eta uste dut hor, egon daitezkela esperientzia batzuk artistikoak, non gorputzetik pasa, non bapatean argentino bat, euskaraz, baina zergaitik galdu argentina ardoinua, eta nola da argentina ardoinua eta euskara gehitzen baldin badiozu eta horrekin jolasten baldin baduzu, edo nola egin daitezke itzulketa sistema holan oso artistiko edo humoretsuak, edo nola eman aldiozu jendarien gitorria, ez? Nola sortu aldira elkartueke komunitarioak, baina bakoitza dena aintzat hartuta eta araberean gehituta gure lurraldean garrantzitsua dan gure hizkuntza eta kulturako beste gauza asko, ez? Eta, nire ustez hor arteak badu... Bat bestiekin, aberastu. Bai, badauka asko hori gorputzetik pasatzeko eta egiteko. Nerea, hizkuntzan gaineko ikuspegi hau, kosta egin zaizu taldean horrea iristia, erresa izan da, momentu batean hasieran esan duzu, ez? Nahita ibili zinela bila perfil diferentekoak. Orain, uste dut esplikatu duzula zeatik, ez? Baina, ze bizipen dazkazuek taldean horren gainean. Konpartitua da, hizkuntzan gaineko ikuspegi hau. Nik aitortu behar dit, nik zuzendaria naizela eta orduen pixkat dana bideratzen dudala, eta orduan didokat ikuspegi bat, eta orduen jendea nire kideak batzutan nire baino, ke kuentas, madre mia, ni ez naz kapaz hori kontatzeko horrela, bueno, eta ni baina esatik, te resuena, eta bai, sonatzen dit, bat egiten du gutxi gora bera nik nire ikusteko moduan taldean. Ikuste bagarela talde bat eta bakoitza bizipen bat daukala. Baina egia da, danak oso euskaldun sentitzen direla, bakoitza bere modura. Orduen hizkuntzan ez dagoela inungo arazorik. Denok euskaraz egiten dugu, eta ere gehiago hori bidaiatzen garenean edo horrela, argi daukagu ez dugula nahi adibidez makina batek itzultzea bapatean gure hizkuntza, ez? Egongo direla itzulketa sistemak zuzenean. Gure doinua entzun dezatela beste herrialdetakoak. Eta konturatu daitezela estetikoki eta modu askotan gure hizkuntza ze bereiztasun dauka, ez? Pertsona batek emozionatzen denean eta bere hizkuntzan egiten duenean ez da berdina, bere beste hizkuntzan ez duen hauen egiten. Orduen hori oso garrantzitsua da guretzat mantentzea. Eta denok taldean argi dugu. Adibidez bai agian, hizkuntzarekin danak ikuspegi antzekoa daukagu eta gainera askok oso bostek edo oso euskalzaleak dira eta eskolan ibilitakoak eta euskara elkartetan eta sustatzaileak euskararen beste alderdi batzuetan. Eta esan behar nuena da, bai sortzen da adibidez igual beste esparru artistikoan, bai batzuetan sortzen dira como gauza celebreagoak, ez? Igual batzuk bai tradiziotik datoz gehiago, ez? Eta orduan, de repente, igual jartzen gara oilarraren egiten, eta nire baino zer da kakario, ematen dut oilarra, baina hau ez gustatzen, baina ez dakizen, no? Eta orduan zer gabiz egiten, eta arte garaikidea, eta hor, bai sortzen dira, igual talka edo eztabaida batzuk, ez? Nola baitere, garaikidea, tradizioa eta horreka batzuk aurkitzeko, baina, gero azkenean nola bakoitzak material bat ekartzen duen eta badauka, beraien materiala badauka bulkadatoki ezberdinetan, hori horreka ona mantentzen da. Baina gero aitortu behar dut, danetara animatzen direla, beti baiezko botatzen dute, oso positiboa dira oroar, oso jarreran dute danerekiko,
eta oso, bai, gainera barneratuta dute esperimentazioa eta horrela. Orduan, adibidez, orain da gaude jantziteria lantzen Bilboko proiektu batekin hemen izenekoa, eta hor gaude hausnartzen irrintzia eta testurak eta mantillak eta artilla eta lotura batzuk egiten textilarekin, textilaren memoriarekin bebai, eta bakoitzaren lotura textiloiekin. Eta bapatean aurrekan hori joan ginen tailerrera eta josten, askok ez dakigu josten, emakumeak izan arren eta tradizionalki egin askok horre egon da oso kokatuta joste, baina askok ez dakigu, eta hor egon ginen ere bai egiten, eta zen gauza bat martzianoaz, edo ariketa diferentea, baina hor dena jendea hartzen du como gure, ez dakit, ondo sentatzen digunez, ondo egiten digunez, jartzen gara hor denok egitera datorrena. Eta hizkuntzarekin bai badago hori, eta igual egon da salbuespenen bat, ez non, igual baten bat, lo voy a explicar en castellano porque se me va a entender mejor. Eta albokak esan, ez, zuk zurean egin, eta gero ikusiko dugun nola itzuliko dugun. Eta orduan bestea mantendu da euskaraz, eta gero, ez, hori mitiko gertatzen dela kuadrilletan, ez, pasatuko gara erdarara, porque hobetu lertuko da, hori ez dugu egiten adibidez. Batzutan bai, porque igual da zinbestekoa, baina gaudenean, esperientzia batzutan bai, baina gaudenean laborategi batean emagun lau edo bostegunekoa, ez. Hor da, egingo dugu, adibidez Bruselasekoan, egiten genuen, ni nintzen itzultzaile, partaide eta itzultzaile, orduan euskarazetik ingelesara pasatzen nuen, eta horrela egiten genuen, eta ingelesekoak frantzesekora eta frantzesekoa arabiara. Eta hor egoten zen trueke guztia. Oso polita da pertsona bateri birizkuntzan egitea. Eta gero baita ere, batez ere nazioarteko kolaborazioetarako gero dinamika batzuk pentsatzen ditugu espreski hizkuntzatik. Bakoitza hitzkutun bat esplikatzea, adibidez, dinamika artistiko bat bezala. Esplikatu zure historian zehar hitzkutun bat eta zergaitik den kutxuna zuretzat. Eta idatzi, eta guazen ikustera hori nolakoa den, nola somatzen duen, ze esan nahi hartzen duen, ze memoria daukan. Erantzuteko beti banoa toki askotara, ikusi duzu, Zoran aska pasa erantzuteko erantzun zera baten. Oso, no? Ez dakit hortik beste kuriosidaderik, edo beste zerbait elkarranatzerik. Bakarrikan, konkretoki, gutxian. Zuek nola egiten dezue landu? Baten batek zuzen dizue zertan, respirazioan, hau eta bestiak kursuak dituzue, edo zuek danan artean bakoitzak zekan estiluakin konpartitu dezue eta mejoratzen jute zearte, edo kursuak jasotzen dezue, edo ematen dezue, edo nola? Galdera interesgarria dau. Nik zuzentzen diet, eta orduan niba bakat ikuspegiat, baina egia da batzutan suertatzen dela behar hori, como guazen tailerretara. Eta ni beti esaten dit, zergaitik, nondik dator behar hori. Orduan ni bultzatzen dit, guk sortzera metodologia bat egiten ari garen ulertzera. Ez hainbeste hartzera, zebere badakit irrintzia egiten. Eta gainera hobetu dira pila bat. Eginean eta zeharka lantzen ditugun beste ariketakin pila bat hobetzen da. Eta adibidez batzuk bertatik lauk koraletan ibili dira. Ni musikaria naiz. Orduan, gure ezagutzekin bagoaz egiten. Baina egia da batzutan bai dagoela como behar hori guazen kanpora puritzera gure irrintzia eta bernorbaitek emango digun pista gehiago. Superondo egiten dute. Gero egia da bai tarteka formakuntzak egiten ditugu. Formakuntzak, baina igual ez zuzenean ahotsarena. Igual bai lastea daukagu trueke bat, porque atzudan truekeka funtzionatzen dugu, eta trueke bat daukagu koral baten, zuzendari batekin, orduan berarekin ez ahotsa pixka lantuko dugu. Beste bat trueke daukagu fentzui edo, ez dakit, teknika bat lusatzeko bezala, pertsona horrekin egingo dugu pixka lusatzeko. Orduan bai tarteka formatzeari eskaintzen diegula denbora, nola egin hobeto guri irrintzia, baina hori zeharkatik. Ez como en plan, guazen irrintzi hori ikastera. Ez hori ja, taldean egingo dugu denborakin, eta jendea pila batu praktikatuz, eta kantuan eta beste ariketa asko egiten pasada bat, ni batzuk entzuten ditut, eta azke dira zoragarriak egiten dituzen irrintziak, inkreiblea. Eta gero hor bai elkarri feedback ematen digu normalean, zelan sentitu gara feedback ematen digula, zelan sentitu gara
edo zertan gertatu da zure irrintziakin, edo hor dago feedback bat, edo jo zure, ez zara asko ito, igual motza hori mardezu, edo botatzen ari zara irrintzi, aize asko eta asko itotzen, elkarri ekarpenak egiten dizkigu ikasi inean, eta gero eman bai, baina hori eman be bai asko sustatuta jendeak bilatzea bere irrintzia. Como de irrintzia hau da, baina guazen dinamika atzuk egitera, zuk zure bilatzen dezu. Igual gaur zure eguna da, igual ez, hortik. Behartu gabe inor, beti. Hemen ingen duen dela urte batzuk gutxi, emakumeen etxetikan ekarreta, esakiz ez pasan edo marka sortzi edo, eta etorri zan ondarrotar bat edo horko bat, eta egon ginen pixka baten, eta oso motx, eta noletik da, arma sartzen dezu eta zuri gorputzak eskatzen dizu, hori bai, bino nola kontrolatu respirazioa eta kantoko gauzak dira baita ere. Claro. Arnasa eta esitotzia eta bueno, ni goratzen ditzan primiri daitzia, konkursoak eta esaten zean nian, nola sartzen zituen hitzak batean da. Hori handerreko zondo egiten du. Nik ez egiten dut, baina egiten dut maz bertzio monologista. Azten ez hitz egiten, baina ez geratzen oso tradizionala. Geratzen zai como arrarísimo. Osea, ez geratzen. Bai, primiren asan como oso harri horre olako berbak, baina nik azten az como papagaio bat barruen, baina, bai. Bai, que begira, azkenean, no ez, gauza bat igual berreskuratzen ari garena, bazegoen, ja, ez, garaikidea dena badauka, oza, da azkenean tradizioaren berri interpretazio bat, baina tradizioaren zentzua galdu gabe, oza, ez da derrepente garaikidea dela, edo berria dena, edo inovatzailea dena dela, ateratzen dela ezerezetik, ez badator, jadanik gu daukagun gauza batengatik. Oza, da, detzo, berreskuratze bat, oza, gorain da gaudela artilleaz eta mantien inguruan pentsatzen, pues fíjate, oza, hori bazegoen hor, ja, ez da reinterpretazio bat, gaur egunetik, gaur egungo beharretik, gaur egungo aldaketa guztietatik ez direla gutxi gertatzen ari direnak, orduan. Eta gero praktika asko da, gero da praktika asko. Bilatu bardezu eta egin eta arnasten ikasi, gehienok ez dakigula arnasten, ondo. Eta fundamentuz, itotzen gara, ibiltzen garen bitartean. Lotxak endu. Eta lotxak endu. Hori oso kantia da. Bai. Hortako, pixka... Zer konbendio mamozen nola, irrintzia botan norbaite pixkata azteko, lotza horiek entzeko nola, o bakarri, o jendiakin, o igual askotan hori gogoa baldin badakau botatzeko igual jendeaten gaude eta ez gara rebitzen, ondo botago ez deulako. Zein izango zian zuk emamozen ditun... Bira, kontatuko dizuet motzen bakoitzaren historioa eta horrela inspiratzen zaretez. Bira, Karmele lehenengoa, normalean mendira joaten denean botatzen ditu irrintziak. Orduan mendian askatzen da zeratik. Eta gainera gero ditu, hainbeste menditan, non beste Kilimanjaro eta lakoak egin izan ditu, eta gero derrepente hango batek erantzun, imitatuz. Asko imitazioz da, eta bultzada baldin badator ba egin. Gero Karmele bebai kotzean praktikatzen du. Nik, iritzai, nik metxokaria. Nik ez nazka pasa, kotzean irrintzi bat egiteko, suizidi bat iritzen zait. Nik nagoela hor superkonzentratuta, Karmelek hori kotzean praktikatzen du. Nire zuek kotzean frogatu, zuen eskutara. Jenma bebai, eskolara doanean eta horrela, bigarrena dela, bebai botatzen du kotzean. Jenma adibidez, bere lehenengo irrintzi izan zen, Kadizen zegoela, le dijeron, haz algo basko. Eta batean irrintzia botazun. Eta bere bikote hola, eta ala, zumak ez hori egiten, que fuerte, no seke. Eta de hecho, orain bera zaten du irrintzilaria dela, baina hasiera ni gonbidatu nion, Gemma, irrintzilaria zara, etorri esperientzian parte hartzera. A ber, nik irrintziak egiten ditut noiz behinka. Eta orain danak esango dizute irrintzilariak direla, identidade bezala, ez? Porque ni beti irrintzilariak eta beraiek zaten como pizkat síndrome de impostor, a ber, irrintzilariak... Ez, askotan síndrome de impostor arte egiten dugunez eta kalekoak jarenez kostatzen da pixkat, baina ez, gu egiten du praktika oso interesgarrezik ekendu hori. Baina, bueno. Paki adibidez, hirugarrena, irrintzilari, duela gutxi ikasi zuen, duela 4 urte, pandemia garai ostean, joan zen tailer batera, eta etxo berarekin nengo hitz egiten, eta hasieran
paki, nahi dut hartzen nigako norbait parte hartzea. Nahi dut, ez dakizu inor. Eta bukaeran igual laude irin ostean esaten dit, bueno, nire tailer bat egin nuen. Bale, pues etorri. Eta bez, paki badauk arazo bat nire kordekin, kontu foniko bat, eta egiten du oso irrintzi berezia edo aize pila batekin, baina bueno, badoa berarena egiten, baina bez bera irrintzilari berria da. Eta orain adibidez, danetan animatzen da. Bererriko jaietan, badoa balkoira eta botatzen du. Turrean, joan zen ez dakize, bizikletarekin, ez dakit nola, posal jartzen da lehenengo planan, eta irrintzi guztia grabatzen digu eta petatzen digu telefonoa. Osea, lehen kanta orain. Gero, adibidez Maribel eta Raquel dira familia, dira Iloba eta bestera. Raquel, adibidez ikasi zuen mendian, porque bere ama bere aita zan hartzaia, joaten zan trasunbantzia egitera, orduan bere ama eta aitan artean komunikatzen zidan, irrintzi bidez. Eta orduan bera ikasi zuen, eta bere etxeko emakume guztiak bebai, sekiten egiten horregaitik. Eta irakatzi zion bere bilobari Maribel, beti dabiltzatela elkarrekin praktikatzen, eta Maribel da bere tia da bere referentea, eta nahi du bere tia bezala irrintzi egin. Ze gainera oso ondo egiten ditu, eta irabazitu txapelak, eta alasiko gauzak. Eta bueno, oroar, adibidez hizkuntzakin, Raquelek bai, batzutan ja kendu du, baina hasieran berari bai baserri ikuspegitik, eta holan, voy a hacer en castellano, se me entenderá mejor, porque nire euskara bizkaiera da, eta zeukan como kompleju bat, bakizu lehen erdara zan como kalerako, eta gure historiaren bide horretan gertaturen gauza askotingatikan, lotza euskaraz egiten, edo zaitu lertuko, eta hori. Eta bere kasuan hasieran zeukan hori, baina gero joan da kentzen, baina batzutan ateratzen zaio. Horixe, baina hori bera oso graziosoa da, en plan, donde toka hacer irrintzi jartzen da eta irrintza egiten du. Orduen, probatu dezakezu hori bai. Gero dago Ander azkenan da folklorepak, da trikitilaria, da dantzaria, danetarik eta lotzagabeko bat, orduan, baina zentzu oberenean, saltza guztietan dago eta oso naturala da eta oso pertsona majoa, eta orduan egiten ditu... Ai... Grabeagoa. Bai. Pizkat baina igotzen du, bai, baina igotzen du. Osea, egiten du como grabe baina agudua, imitatzen. Bai, pena ekarri nuen bere audio pizkat entzuteko. Eta hori, Ander, adibidez, kalejiretan asko botatzen ditu irrintziak, orduan kalejira batean, non jendea dagoen pizkat hori kututa tarla, probatu dezakezu bai zuen irrintzia botatzera. Eta gero adibidez, Matzalen eta Joli, azkenengo aurrebiak dira bikotea berein artean, eta Matzalen dela trentza dauzkana, bere etxean daukate tradizio bat dela irrintzi txapelketa bat egiten dute familian, berak nik uste ulertzen du horrela, ez dakit familia osako horrela ulertuko duen, baina da modu bat familian esaten ez diren gauza horiek sendatzeko bezala, irrintzi txapelketa familiar bat egitea. Baina eramaten dituzte txapelak eta daude bordatuak eta horrela, osea da espentza, osea da benetazko... Ematen dudana nagoela mena asmatzen ez da, en plan itun bat kontatzen edola. Bada reala, Gero, igual ikusten dutenean bidea zango eten nerea, zaude gure intimitatea kontatzen. Igual gauzatzuk gero moztu beharko ditugu eta hori, bertan pixkat ritual hori egiten dute, eta orduan Joli bikota izanik eta horrela, denborarekin ere bai animatu da purka-purka irrintzia egiten. Eta Matzalen bebai adarra jotzen du. Adar jolea da, eta askotan adarra bebai darama. Eta gero gurene, azkenengoa, bere kasuan, Amama filman adibidez, Amama filmako irrintzia grabatu zuen bere garaian, eta bere kasuan bebai herriko jaietan, Orozkon egiten da irrintzi txapelketa aspalditikan, eta zan zioten, tia, zergaitik ez orkesten ziur ondo egiten duzula, eta orkestu zan eta txapelara man zuen. Osa super ondo atera zitzaion. Eta geroztik askotan egin du irrintzia. Orduan iztera hauetan inspiratu alzarete, bernorekin identifikatzen zareten, eta frogatu. Tailer batean, frogatu kalejiran, frogatu mendian, frogatu kotzean, frogatu familia testinguruan... Ez, baina da lotzak kendu eta probatzea. Igual abaziren bakarrik, bebai, paseo bat zaudela egiten naturgune batean, frogatzea.
txoritxo batekin zaude hori izketan eta entzuten, erantzun nahian txoriari edo ez dakit. Baina bai, hori lotza pixkat kendu edo... Baina iritzi behar baldin bada iritziko da, dana bezala bizitzen, eta ez baldin bada iritzi behar, ez da iritziko, ez da egin behar dugu denok, ez. Egin behar du nahi duenak, sentitzen dauenak, daukana barruan. Osea, ez da gauza bat egin behar dena. Ni jendari animatzen diot, baina izan behar duzu hori. Ez da zerbait. Ez dela gozatu entzuten. Bai, superanitza eta sakona. Eta praktikatzeko edo bakar artean zaude mendia edo tumulto batian zaude. Bai. Tumulto batian zaude eta, sí. Bota, hala. Esperimentatzea. Esperimentatzea. Claro, santzen bota. Bandera jartze guenean horko frasean, pega, danak irrintzixeakin. A ber, egia da lehenengo zentzez izango dela raro, porque dauka teknika bat, oza, irauten du, da altua, daukaka entzer den hasieran, sentituko da, oza, orduan bukatuko azkar, izango pixka desastrosoa, hori horrela da, baina, bueno, hori asumitzen da, eta gero ja badoa pixkat, bai, da como bizikletan ibiltzea bezala pixkat, ez, como hasieran ez duzu ikasten, ez dakizu oso ondo mekanismoa, eta gero zoaz barneratzen. Bueno, ez dakit azkengo zerbait edo... Nana zuria. Beste ez bada. Martxoan amaikian, gariko bezgoikotxea, ez natuala ini. Euskeraren egoerari buruzko gogoeta, aztu gabe, aprobetxatu, jende gutxi gaude, eta materiala dago, aprobetxatu, korrekako materialeako, eta hor, larrainako bazkide egin nahi bat imadezu ere, eskortuko dugu pila bat. Eta eskerrik asko handi bat, Nerea Iglesias eta Maixin Zenma, horako saio bateak. Eskerrik asko, gombila izategatik. Eskerrik asko Nerea, aurren arte. Bai, egunen baten gure lana ezagutzeko aukera daukazue, hemendik baldin bagatu zabizatuko zaituztegu, eta naha posa, oso irrifartzu ikusi zaituzte, orduan hori oso gustora egotera egiten du, beraz, mila esker.